Hemen daukagu Joseba Peña idazlie eta laguna. Oraintxe kontatuko digu sekretutxoren bat Kaosaren ederra bere liburuarena. Ongi etorri Sorginetxera! Ikusten da zuenez, hementxe gaude, Durangon, hemen garri batean, trenbidea zegoen eta oin ez dago ezer. Eta iruditzen zait, leku honek oso ondo islatzen du Kaosaren ederran konta hori nahi izan dudana eta izan zitekeela Kaosaren ederrako lekuetako bat, ez? Liburua hasi nintzen pentsatzen, txiki-txikitan, bi kontuengatik. Lehenengoa, déjà vuak, badakizue, gauza bat ikusi edo zerbait gertatu edo pertsona bat ikusi eta pentsatzezu, ostia, hau aspalditik ezagutzen dut, baina gero badakizue, ez dozula inoiz ikusi, imposible dela, ez? Eta txikitatik, hori askotan pasatzen zait, eta niretzat oso gauza kitzikagarria eta kristoren jakingura sortzen zidan, ez? Bigarren esan, 10 bat urterekin edo, egun batean gripe zalata, kristoren kalentura izan nun, eta, ohean nengoen eta mesanotzean beti liburu pila dauzkator. Eta kontura nintzen, enintzela gai ikustiko liburuak. Ni banekien, antxe, lau, 6 liburu pilauta zeudela, baina enintzen gai ikusteko. Eta saiatu nintzen liburuak hartzen, eta ez nuen ondo kalkulatzen distantzia, ezin nuen hartu. Eta orduan konturatu nintzen, nire zentzumenak nolabait kamuzuta zeudela, ez? Eta hor ikusi nuen, gu pertsonok, gizakiok, makinak garela, ez? Makina garenak, eta makina bezala ondo finduta, ondo afinauta egon behar garela, ez? Eta edozein arrazoen gaitik, gure zentzumenak ez badaude ondo zorroztuta, gaixotasuna bat dela eta kalentura, alkoholagatik izan lehike droga, auskalo, ez? Orduan, ez dugu mundua atzematen dan bezalakoa, ez? Orduan, ni hementxe nago, metalesko esi erdoldu baten onduan, baina zelan dakit hau benetan existitzen dela? Zelan dakit hementxe garai batean trenbide bat egontzala? Igual trenbide existitzen da eta nik bakarrik hau ikusten dut. Hori zergatik dakigu? Hori dana Kaosaren ederran esplikatzen du, edo alintzen gara.